Noizbait gertatu zaizu ez dakizula non jarri zure familia eta lagunen argazkiak? Gaur, pilokora pilon, marko oso original bat proposatzen dizugu. Behar duzun materiala honakoa da. Zerealen kaxa handi bat, errotulagailuak, kola, kartulina edo folio txuri handi bat, kartoia, guraizeak, zelo zatitxo bat, eta zure lagun edo familiakideen argazkiak. Lehenik eta behin, kaxa hartuko dugu. Irekitzen diren hegalak, goitikan eta betikan utziko ditugu. Errotulagailu lodi batekin, leihoak eta atea marraztuko ditugu. Leihoak handiak egingo ditugu, kaxa guztiaren espazioa hartu ditzaten. Behin etxean marraztuta dugula, ateak eta leihoak irekiko ditugu, atzetik argazkiak atera ditzaten. Horretarako, arkatz bat hartuko dugu. Leihoaren 4 ertzetan, zulotxo bat egingo dugu. Guraizeak hartu eta punta bat zuloak sartuz, atea irekiko dugu. Goitik, betik eta ertz batetik soilik. Behin atea irekita dagoela, beste ertzean tolestuko dugu. Leihoekin berdin egingo dugu, baina kontuz. Kasu honetan, goian, behean eta erdian bakarrik moztuko dugu. Leihoak erditik ireki ahal izan ditzazun. Orain, teilatua ipiniko diogu etxeari. Horretarako, kartoia beharko duzu. Moztu kaxaren tamainako zatitxo bat, eta erditik tolestu. Kaxaren 2 hegaletan, kola geruza handi bat ipiniko dugu. Kartoi zatia gainean jarri, eta hegalak barrutik pegatu. Garrantzitsuena, kaxaren aldeetatik kanpoaldera ateratzea izango da. Alboko zuloak, kartulina edo folio zuri batekin estaliko ditugu, eta sobratzen dena moztuko dugu. Orain, margotzera. Guk tenperak erabiliko ditugu, baina errotulagailuak ere erabili ditzazkezu. Argazkiak gehitzeko, erne. Kaxa beheko aldetik ireki. Argazkiari zeloa jarri hainbat ertzetan, eta behetik pasatuz, ondo estutu leihoan. Pausu berdinak jarraitu beste argazkiekin, eta amaitzen duzunean, beheko hegala zeloaren laguntzaz itxi. Eta tatxan! Hemen daukazu marko simple eta polit bat zure familiakide eta lagunen argazkiak ipintzeko. Orain, zure txanda da.